Trajea eta gorbata hotelean utzita etorri da gaur David Moyes Realaren entrenamendura. Gaurko saioa Asier Santanak zuzendu du, baina eskoziarrak txandala jantzita gertutik jarraitu du gipuzkoarraren lana. Entrenamendua 11etan hasi da Zubietako instalazioetan. Gimnasioko lana egin ostean jokalariak 12 kaldera zelairatu dira. Atezainak berriz, Zubikarai eta Ruli hasiera-hasieratik izan dira berdegunean. Jokalari txuri-urdinak Santana eta Aguazilen agindupean entrenatu dira. David Moyes berriz, zelai erdian izan da Gipuzkoaren lansaioa bertatik bertara ikusten. Erik Breto sondoan izan du Moyeseko hitz osoan. Donostiarra izango da mendik aurrera, eskoziarraren itzala barru eta kanpo harremanetarako. Zale eta komunikabideen artean, David Moyesek sekulako ikusmina sortu du. Bertako, estatuko eta atzareko komunikabide ugari hurbildu da Realeko entrenatzaile gisa egin dituen lehen urratsak jasotzera. Zalen aldetik berriz, kutsitan bezala bete dira Zubietako armailak. Eskoziarrak guztien animoak jaso ditu. Bestalde, gaur, arratsaldeko 5etan aurkeztuko da ofizialki David Moyes anoetan Realeko entrenatzaile modura. Ekitaldia, zuzen-zuzenean jarraitzeko aukera izango duzue ETV-ren laugarren katetik. Que hay equipo de Champions. Venga, Ima.